Jakin ezazue berberer edo bereber izena amazigera gutxiesteko erabiltzen dela. Hitz egiten ez dakitenak esan nahi duta. Amazigera Afrika iparralde osoan hitz egiten da, eta bizirik iraundu arabieraren eta hizkuntza kolonialisten menpean. Eta bitxia bada ere, batzuk euskararekin lotu dute. Duela urte dezente baztertu zen bi hizkuntzen arteko ahaidetasuna, baina ezin ukatu antzeko hitzak ditugunik. Nik, nek, anai, aina, aker, akir, asto, aste. Hala ere, Trask linguista estatuatuarrak frogatu zuen bezala, hau kasualitate hutsa izan liteke. Berak, pare bat ordutan, hungarierak eta euskerak partekatzen zituzten 75 hitz inguru aurkitu zituen. Eta hori, euskerak eta hungarierak ez daukatela zerikusirik elkarren artean. Baina gu, itzul gaitezen amazigerara. Jatabi, zu nungoa zara? Ni Rifukoa naz, Marroko parraldekoa naz. Eta hor, Marrokon zenbat zarete amazika? Ez ofizialki, esaten dute, Urugaita bost euniko. Euniko dira. Bai. Eta besteak? Besteak araberak dira. Eta zein da amazigaren egoera Marrokon? Bueno, amazireko egoera ez du inbidia ematen. Euskara ja gehiago pausu handia ematen da, paperan eta administrazioan eta eskubidean, baina amazigak eskubidean txarto. Eta ofiziala da amazigera Marokon? Orain dela 2 urte amazir hizkuntza ateratzen da konstituzioan eta ofizial estatuto dauka. Eta erabiltzen da administrazioan eta horrelako lekuetan? Administrazioan ez, administrazioarik ez, eta eskolan pixkat bakarrik, pauso txikia ematen dute Marrokon. Eta txikitan, zuek ze hizkuntzatan ikasten zenuten? Txikitan primarian ikasi nuen arabiarra eta frantzesa. Amazigerarik ez? Ez existen. Ez da existitzen eskoletan hori? Ez, bakarrik etxean. Bakarrik etxean? Etxean, eta kalean, eta kanpoan, bai. Jatabi, ezagutzen alduzu Joseba Sarrionaindiaren Moroa gara belaino artean liburua? Txuz. Hau da niretzat joia bat da. Bai? Bai, lana handia da eta balor handia dauka. Historia, hizkuntza eta soziologia oso interesgarria da. Botereari eta giza askatasun debekatuari buruzko gogoeta honen abiapuntua, euskaldun batek, Pedro Hilarion Sarrionandia bizkaitarrak idatzitako amazigeraren lehen gramatika liburua da. Gaia interesatzen bazaizue, badakizue zer egin behar duzuen, irakurri!